Urrengo la urteetan, beka bat lortu nahi nuke. Soldatak bizitzeko adina ematea. Itzultzea. Nire enpresak aurrera egitea. Emakume guztiontzat soldata berdina nahi dut. Urrengo gobernua ustela ez izatea. Nire semealabek heziketarik onena izatea eta irakaskuntza publikoaren eremuan. Elikagaien bankura jo beharrik ez izatea. Ez izatea beti berberak hainbeste ordaindu behar dugunak. Nire semealabentzat ez izatea inoiz ama. Yo lo que deseo son derechos, son oportunidades, son libertades. Quiero gobernar para dar un futuro a la mayoría.